nor nahi zen, Juanjo Bastarrika naiz, Binoboko arduraduna, eta, bueno, Binobo hasi izan dela 11 urte, hasi ginean softwarea garatzen, hasi den momentu batean, eta gero 11 urte hauetan, evoluzio bat egondu da, beste negozio ardatza batzuk sortu ditugu, business intelligence inguruan, industrial 4.0 inguruan, RP inguruan, eta hori gara, gehien bat. Gehien bat, zer egin behar bat eta zer ez da egin behar ekintzaile bezala, ez? Nik uste interesgarria izango dela, pixka eta saltzea zergatik sartzen garen horrelako enbajadetan, ez? Batzutan beharra dagoelako eta beste batzutan pertsona bezala behar dezulako horrelako proiektu bat izan, ez? Etor zaitezte, otsailak 27an, eta zergatik etorri behar diran? Ideia bat edo inkietude bat baldin badago, nik uste interesgarria izango dela, entzutea zergatik Binobo, nire kasuan adibidez, zergatik sortu nuen Binobo, zeintzuk izan dira maila guztiak, pasaitugun onak eta txarrak, eta nik uste interesgarria dela, honetaz hau pasadugun, bentsat esperientzio hori eukitzea beraiek, ez? Eta apuntatzeko, egun horretan, oarsoaldea ekintzailea.com-en bidez registratu daitezke.